Larrañaga bipareta, arazari egin duen ere, preso harrapatuta zeukan barruan Joldi. Erakustaldi handi egiten ari da, konduz. Bi geratzen zaizki urtinei, txapelketa irabazteko. Lehen baino bukatu nahiko dute Joldik eta Galarragak. Irabazteko asmoz etorriko ziren. Baina gaur ezinean ibili dira. Festa giroa Zumarragako belokin, naiz eta partidua bera ez zen oso orekatu batera. Larrinaga. Galarraga. Ozen eskatu du Larrinagak. Atzelariak ari dira borrokan. Joldi Zotamanoz sartu. Utzi Galarragari. Atzera Oriotarrak. Ez du gantxo aprobetxatu. Jurgik txakorra luze. Zabaletik orain Azpeitiarra. Larrinaga. Otendi egin dio, atzera Joldik. Ehatzeak unien, tarda utzi nahi arrenkatzen, Geldi goten da. Sake gaiztoa, eta tanto. Utz, horrengoan Larrañagak. Bezain, nero eta jona. Horrengoan utzi Larrañagak. Jaso, ozta Larrinagak. Ongi utzi du orain Joldik txokoan. Bipareta efektu eta guzti, baina Larrañaga bertan zen. Niko entrada, jotza Larrañagak, Bai. Hori tanto, buena. Eraman Larrinagak. Un behin tradutzala. Ez dira asmatzen ari aurrelariak. Bale bat iruan aukera izan dituzte zerbait gehiago egiteko bai Joldik zain Larrañagak, baina ez dute asmatu. Eta tantoa bizirik dago oraindik. Zabalean Larrinaga. Berriro Zabaletik. Jo beharko du Elorriotarrak. Luzte moztu du txepa gainean. Larrañaga. Galarraga. Motz geratu zaio. Galarraga orain laugarren kuadroan. Ezkerraz bikain atzeratuz. Larrinagak eraman. Arazar egin dion pelotak. Larrañaga. Honi ere laburrantxean geratu zaio. Tanto nahiko arraroa doa. Igual pelota, barrixa, igual lauza. Ondo orain Galarraga. Bosteun pelotak da orain bete dituzte. Ez du asmatu bukatzerakoan Joldik. Oso arro utzi du pelota Zabalean. Larrinaga. Ona dakaba. Atzera Jurgik. Ondo atera du Hormatik Galarragak. Larrinaga. Ezkarrez. Bizkaitarrak atzera. Ondo.
Atzeratu du. Eraman Galarragak. Eskubiz orain. Nekatuta ez da Galarraga entzun. Erdira botatzen dute ez da moidu denak. Atzera Jurgik. Galarragak eutxi. Joldi. Arrainagak ez du behar adina gurutzatu. Ondo Joldi. Pelota gaizta jarri dio gero Larrinagari. Larrinaga ere ez pentsa. Askoz ere... Ez, bai, Larrainak petzeu bezien dagoen azabainak lokatzeka zan. Jokoan bilatu du orain Larrainagak, ondo Joldi. Ia 3 minutuko tantoa. Ez dute Txina Igorriek. Txarra. Txarra da oso, eta tanto izango da. 13-20. Trato handi xamarratu dute pelotariek. Joldiren sakea, 13-20. Eso Larrinagak, aukerakoa Galarragarentzat. Gehaten dut, eta joite. Larrañagak, zabaldu egin da pelota ezker horma ikutu eta gero, Joldik keinu. Eta, ara, nundan Jurgi Larrañaga. Zabaletik atzera joan da, Joldik aprobetxatu egin behar du aurrean, ondo Larrinaga pelota zabaletik eramanez. Ez da iritsiko eta tantoa Gorri. 14-20. Ziru tanto lortu ditu, laugarrenaren bila. Jurgik ez du sartzerik izan, ondo Larrinaga. Joldi. Eskerrez beti gora Larrinagak, Galarraga. Joldi.